Behintzat. Baina ez zindu torrelakorik esan donostiarrok. Ez dira betiko garai honenak. Aginteari eutsi diogu, bai. Baina gure alderdia inoiz baino ahulago dago. Eta gure aurkariak inoiz baino arroago. Irain asko jaso ditut sare sozialetatik. Oso gustu txarreko estikerrak jaso ditut mobilean. Eneko Goia Donostiako pozoia. Eneko Goia diruaren morroia. Oso oso gogorra da donostiarrok. Baina badakizu zerbait. Ez gera kikilduko! Ez gera kikilduko! Piratas no! Fuegozi! Piratas no! Oh, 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 oh.